esaten eskipaiako baina gero... Mikel! Ekitzen geha gaur pirata barko honetan, gonbidatu gaituztelako piratek txupinazoan parte hartzera, kaleratzen aurkako kolektiboko bi kide gera, eta esan ilusio asko egiten digu. Azken finean, gure kolektiboa denez, herri mugimendua sortutako kolektibo bat, eta piraten jaia ere, jai herrikoia denez, nahiko sintonian, gaude. Jaiak dira, jendea pozik dago, jendea ospatzeko dago. Euki ditugu ospatzeko arrazoi batzuk, irabazi ditugu epaitegietan kasu batzuk, baina egia esan kaleratzen egoera oraindikan oso larria da, kasu asko etortzen zaizkigu astero, eta Donostian kasu asko daude, esan nahiko genieke guregana gerturatzeko, kolektiboara gerturatzeko, bilerak ospatzen ditugula astero, eta gaia ez gordetzeko isilpean etxean, hau da, gero eta kalera atera, konpartitu, jendearekin hitz egin, eztabaidatu eta sozializatzeak horrek emango digu indarra, gerora ez, eman daitezken soluzio horiek lortzeko. Piskat jasoko ni! Zeba? Haze lana dezun, Haize honekin, katxi porreta, haize honekin. Ezin zara pirata izan! ¡Izan pirata! Apa! Gora piratak! Gora piratak!